Estampak Bergarako historiaz. Gure herriko urtemuga historikoak gogoan. Oroimenerako 5 urtekoa, 2014-2018. Gogoan hartzeko moduko urtemugak izango ditu Bergarako herriak datozen urteotan. 2014an El Borratxo Burlado opera estrenatu zeneko 250. urtemuga. 1764an estrenatu zuten Bergaran Xabier Maria Munibek idatzitako opera komiko elebiduna. 2015an Euskal Herriaren adiskideen elkartearen sorreraren 250. urtemuga. 1763an aurkeztu zuten plana, 1764an San Martin Agirreren omenez antolatutako ospakizunen baitan gauzatu zen elkartea, eta 1765an lortu zuen onespena elkarteak Bergaran bertan eginiko lehenengo batzar orokorrean. 2015an Simon Arrieta margolariaren jaiotzaren mendeurrena. 1915an jaio zen Bergaran eta bere jaioterrian hil gazte 1969an. Bergarak miresmen handia erakutsi zion Arrieta artistari eta begirune handia Arrieta gizonari. Simonen meriturik handiena pinturarako jaiotasunaz gain, zaletasun hori besteengan piztea izan zen herriko gazte askori ireki baitzizkion bere estudioko ateak. 2018an Bergarako Errege Seminarioaren sorreraren oinarriak ezarri zireneko 250. urtemuga. Bergarako Errege Seminarioa lehen mailako hezkuntza eta ikerketa zientifikorako erakundea bilakatu zen. Bergarako laborategian esaterako Eluiar anaiek wolframioa aurkitu zuten 1783. urtean eta urte batzuk beranduago Xabanok platinoa xaflakor egiteko metodo arrakastatsua aurkitu zuen. 2018an Bergarako hiribilduaren 750. urtemuga. Gaztelan 1200 urtean Gipuzkoa bortxaz konkistatu zuenean, hiriak sortzeko prozesu bat hasi zen eta Villanueva de Bergara izenarekin Alfonso Amargarrena jakintsuak sortu zuen 1268an. Ideia Zaparrada 2013rako proiektua. Lehiaketaren epe barruan lehenengo gogorapena 2014an egin nahi genuke, eta bide batez gainontzeko ideiak ondorengo urteetan garatu daitezkelakoan gaude, oroimenerako 5 urtekoa osatuz, 2014-2018. Antzezpenerako eta instrumentuetarako herriko artisten kolaborazioarekin 2014rako El Borratxo Burlado opera komikoa orain dela 250 urte estrenatu zen antzestoki berean berriz taularatzea proposatzen dugu. Hau da, Bergarako udaletxeko osoko bilkuren aretoan. Igokundeko San Martinen oroimenez, 1764an Bergaran antolatu ziren ospakizunen artean kokatzen da El Borratxo Burladoren estrenaldia. Baina Peñafloridak obra bera aurrez Azkoitiko bere etxean aurkeztu zuen, Intxausti jauregian. Hori kontutan hartuta, antzeslana Azkoitiko herriarekin elkarlanean taularatzea proposatu nahiko genuke. Antzezpenak Bergaran eta Azkoitian eskainiz. Helburuak. Euskaraz inoiz idatzitako bigarren antzeslana izanik, Bergarako herriari eskaintzea. Gure egunerokoan ohikoa ez den proiektu batean parte hartzeko aukera herriko artistei luzatzea. Asmo eta ekimen hauekin gure herriaren historiarekin lotura zuzena duen beste herri batekin bat egiteko aukera izatea, eta ilustrazioak eta bereziki baskongadak Bergaran izandako eragina ardatz nagusia izanik, ospakizun eta oroimen ezberdinen hasiera abiatzea. Proposamen osagarria. Epealdi zabalago bat osatuko luketen hainbat ekitaldiren, jardunaldiren edo ospakizunen zirriborroa aurkeztu nahi genuke segidan. Bergarako Errege Seminarioaren museoaren inaugurazioa Errekalde jauregian, 2014. Ekitaldi hau dagoeneko udalak aurrikusita eta iragarrita dauka. El Borratxo Burladoren berrestrenaldiak emango lioke hasiera proiektuan azaltzen diren ekitaldi eta ospakizunei, eta uste dugu museoaren inaugurazioarekin bat egitea aproposa litzatekela. Simon Arrietaren jaiotzaren mendeurreneko ospakizunak. Simon Arrietaren atzera begirako erakusketa handi bat antolatzea eta berari buruzko liburu bat plazaratzea proposatu nahiko genuke. Bide batez, bere aurrekariak eta bere ikasle eta ondorengoen berri emanez, azken finean eurek osatzen baitute Bergarako pintura eskola delakoa.
Ekitaldi guztien amaiera gisa, ordura arte garatu izan diren ideia eta kontzeptu guztiak bilduko lituzken egun bateko edo asteburu bateko ospakizun berezia proposatu nahiko genuke. Horretarako gure kulturan oso errotuta dagoen kilometroaken tankerako ekitaldia eta gure herrian urteetako tradizioa duten estampak emankizunen arteko konbinak eta proposatzera gatoz. Ibilbidea hirigune historikora mugatuko da. Ibilbidean zehar ikusleek gune bakoitzean antzestuko diren estampa desberdinak ikusteko aukera izango dute. Estampa hauek izaera herrikoia daukate eta antzerkia, musika eta dantza tartekatu dezakete bai modu sekuentzialean edota baita denak batera ere. Kantek eta bertsoek ere euren protagonismoa izan dezakete. Pintura, eskultura edo bestelako instalakuntzen presentzia ere ez genuke baztertuko. Bergarako historiako mugarri esanguratsuak eta pertsonaia edo ekintza aipagarriak antzesteaz gain, Bergarako historiaren eta bere herritarren izaeraren adierazgarri izan diren lanbide eta jarduerak ere bildu nahi genituzke atal hauekin. Bergara bere sorrera baino lehen. Erdi Arotik ilustraziora, Erdi Aroko azoka, Domingo de Irala, San Martin Agirre, Bergara monumentala. Aro garaikidea atzera begiratuz, Bergarako besarkada, Angioliloren exekuzioa, 20. mendeko musikariak, pintura, gerra zibila, Telesforo Monzon, Bergarako lanbideak, diktaduraren amaiera. Etorkizuneruntz, iragana ahaztu gabe, Bergararen etorkizuna irudikatzeko errege seminarioaren aurrealdean botatako mapping proiekzio baten bidez egindako aurkezpena proposatzen dugu. Oroimenarekin lotuta dagoen aurkeztutako proiektu hau konplexua eta asmo handikoa da. Ideiaren sustatzaileok bideragarria dela deritzogu, Bergarak musika, antzerkia eta arte plastikoetan frogatu duen ahalmena kontutan hartuta. Estampa hauen planteamenduaren originaltasuna gure herriko agertoki naturalak bilatzean datza. Epe ertainekoa da proiektu honen beste ezaugarri garrantzitsuetako bat. Guztiz koherentea litzateke beraz proiektua 2014tik 2018ra gauzatzea. Aurkeztutako gogorapenek oroitzea merezi duten ekintza, gertaera eta pertsonak aintzat hartzea dute helburu. Proposatutako emanaldien formatuak guztiz herrikoia eta parte hartzailea da. 21. mendeko bergararrek entzun ditzatela berriro, 18. mendeko ilustratu handi honek orain dela justu 250 urte estrenatutako El borratxo burlado bere operako protagonistaren ahotan jarritako azken bertsoak. Txanton birigarro ametsetan dago. Txepets bat izanikan eginda karrastaro. Lakirikon pararidarena, lakirikon paradiraron. Banaiz ere ordia badut kortesia ta hala arren barkatu nire zorakeria, lakirikon.